Gaurkoan Beini Agirre dugu hemen, Navarralde Fundazioko kidea. Kaixo Beini, zer moduz? Kaixo, ongi, eta zuek? Ondo, eskerrik asko. Bueno. Eta eskerrik asko etortzeagatik berriro ere. Bueno, beti plazer bat da Xaloa telebistara etortzea. Niretzat. Bueno, ja irailean gaude, ikastoroak edo kurtsoak hasteko epe bikaina, ez? Bai, bueno, martxan hasita gaude aspalditxo, baina orain da egiten ari gehan gauzak mahai gainean jarri eta publiko egiteko momentua, ez da. Ez gera gehatzen, guretzat oporrak oso murritza dira, beti prestatzen ari geha gauza berriak eta horrela, eta bueno, ikasturte berri honen aurrean nire baditugu horrelako gauza berri batzuk edo zahar berrituak ere bai, eta bueno, gure ustez interesgarriak direnak jende orokorrentzat, ez? Adibidez, urrian badaukazue ikastaro bat, ez? Bai, orain matrikula zabalik dago, urrian hasiko litzateke ikastaroa, 3 hilabeteko ikastaro izango litzateke, eta honen berezitasuna da interneten bidez egiten dela. Hau da, online ikastaro bada. Ikastaroan Nafarroan historia, Euskal Herriaren historia Nafarroaren ikuspegitik, pixka bat, bueno, esan behar dago ere euskeraz eta gaztelaniaz direla ikastaroak, bi ikastaro dira, euskeraz egiteko aukera daukazu edo gaztelaniaz egiteko aukera, ezta. Orduan, eduki aldetik ikastaro hau osoa da, oso betea da, aintzinarotik, neolitikotik hasi, eta gaur egungo egoera arte ez daki, baina 36ko gerraren pasartetaraino, ez da. Horron hartzen da, erromatarren garaia, gero Godoa Frankoak, horreako batalla, gero mendebaldeko edo itsasaldeko konkista 1200, gero handik 1512ko konkista ere nola eman zan, ze testu inguruan Nafarro garaian, eta gero horti pixka bat karlistadak aztertzen dira, aztertu egiten da ere iparraldeko Xuberoa, Lapurdi eta Baxe Nafarroko historia nola barneratzen den gure historia orokorrean, horren esan behar da hori ikastaroa nahiko osoa dela. Eta pixka bat hortik hori da landu nahi duguna ere orokorrean zen. Navarralderen helburua pixka bat hori da gure historia eta gure memoria historikoaren lanketa egin eta hori edatzea gizartean. Oso interesgarria. Bai, interesgarria da eta nik uste dut beharrezkoa ere bai gaur egun, ez da. Izkutatu egin digute asko, gure historia, gure benetako historia, gure historia erreala izan dezakegun izkutatu egin digute. Historia ofiziala kontatzen denean beti kontatu egiten da Espainiaren eta Frantziaren ikuspegitik, beraiek dira subjektuak, nolabait historiaren subjektuak, eta Navarraldek egiten duen relato historikoan da Nafarrak, Euskaldunak, gera historiaren subjektuak. Hau da, gure hildoa, gure norabidea, oinarrituta dago herri honetan ze gertatu den. Noski, relazioa dauka Europan edo munduan gertatutako beste gauzarekin. Baina subjektua, historiaren subjektua da gu, eta guri ikuspegitik kontatzen dugu historia hori. Eta hori ez da beste inon egiten. Bai, oso garrantzitsua. Eta nori dago zuzenduta? Bueno, oroar, historiakin interesa daukan donorentzat, ez da ikastaro elitista bat edo jakin behar dezula, edo izan behar dezula prestakuntza berezi bat, baina oso interesgarria da gaia modu profesionalean lantzen duten entzat ere. Ikastaro oso xumea da, baina adibidez ikastara unibertsitatean historialari tituluak dutenak ikastoletan, eskoletan historia ematen duen jendearentzat uste dugu dela soporte berri bat eta oso interesgarria. Historia ofizialatik atera egiten da pixka bat ikuspegi hau eta hemen bakarrik kontatzen da.
eta ez da modu eruditu batean edo kontatzen, baizik eta modu simple batean, gero irakaslea beraiek ere ikasleei aplikatzeko moduan, ez da? Lan hori errestu egiten dugu nolabait, bai. Eta gero titulua lortzen da. Bueno, ikastaroa homologatuta dago Nafarroko ikastaloen elkartetik, NIEtik, ez da? Orduan, ikastolen esparruan habilitatzeko onartutako titula da, homologatutako titula da, kontuan hartzen da esparru horretan. Nolabaiteko babesa bat ere badu, ikastolaren munduan, mundu zabala da, nahiko serioa da eta ikastora homologatzeko momentuan ere kontuan hartu zuten ze edukiak dira, nola ematen den, eta berme bat edo berme historiko eta hezkuntzari buruzkoa pedagogikoak eta baditula ikastaro honetan parte hartzen dutenak, gero nolabaiteko agiri bat edo edukitzeko, ez da. Eta lehen aipatu duzun bezala, guztiz online da. Bai, ikastaro hau, matrikula ja zabalik dago. Ikastaroa hasiko da urriaren 5ean, ostegun batekin hori. Orduan, sistema oso simplea da. Ikasleak izan behar duen gauza bakarra da, ordenagailu bat, interneten sartzeko modukoa. Berak ez du inongo instalaziorik eta ez ere egin behar. Sartzen da zuzenean Nabarralderen sisteman barruan. Orduan pasaitza baten bidez eta password baten bidez sartzen zera ikastaroan, eta ikastaro horretan jetxi dezakezu, inprimatu, irakurri, pixkat gaiak edo ikasgaiak, ez da? Gero ikasgai bakoitzean dago nolabaiteko test bat gai nagusiekin edo mugarri nagusiekin, pixka bat ikaslea bera ere frogatzeko bere burua ia zenbateraino kaptatu egin duen edo asimilatu egin diran gai horretan planteatzen diranak. Eta gero 9 unitate dira, eta unitate bakoitzean ikasleak egin behar du nolabaiteko azalpen bat, laburpen, ez ikastunitatean laburpena, baizik eta gai konkreto baten inguruan paragrafo bat nahikoa da, ezta? Baina paragrafo baten azaldu behar du ikaste unitate horretan zer gaik jorratu dira. Orduan badago feedback bat, badago harreman bat, zen Nabarralderen ordenagailuan atzean daude tutoreak, eta tutoreak egiten dute jarraipen zuzena. Eta nola egin daiteke matrikula? Bueno, matrikula oso simplea, nabarralde.com, hor dazkazu xehetasun guztiak, beste bide bat izango litzateke telefonoz bulegorea dituta, goizez, 948-211-057. Edo, hori interneten oso erresa da, Nabarralden web horrian edo bulegoko telefonoak eta saltzea. Irailan itxiko litzateke matrikula, denbora eta garaiz gabiltza, eta kostoak eta hori dena ni horretaraz naiz dedikatzen, eta ez dakit oso ondo nola dan, baina hor informazio guztia web horri hortan badago. Oso ondo. Eta ez da aurten daukazuen berrikuntza bakarra, ez? Bueno, badaude gehiago, eta berrikuntza benetan da gazte sari bat, animatu nahi dugu gazte jendea gai historikoetan murgiltzeko, eta gai historikoetan esaten denean beti pentsatzen dugu batailak eta ez dakiz zer, eta ez, enfokatu nahi dugu pixka bat norberaren herrian, norberaren herriko ez bakarrik historia, baizik eta memoria lekuak, hau da, norberaren herrian edo ondokoan edo lurraldean edo oporretara joaten zeran lekuan, beti dago gure historiarekin zer ikusia dagoen monumento bat, hizkuntza, gertaerak. Horren inguruan folio pare bateko lan baten bidez lehiaketa bat egin nahi dugu,
Lanak bidaldi daitezke euskeraz, gaztelaniaz eta frantsesez, eta lan guztiak egilearen baimenarekin noski publikatu egingo lirateke, eta horren zean uste dagoela euskeraz 1000 euroko sari bat, eta frantsesez edo gaztelaniaz beste 1000 euroko sari bat, jendea animatu dadin idazten, eta pixka bat gure herriaren memoria eta gure herriaren historia, eta lehen komentatzen genuen, gure herriaren historia, baino gure ikuspuntutik kontatua. Hemendik animatu gazte jende guztia, gauza interesgarria da, eta informazio berdin navarralde.com sartu web orrian, eta hor badago gazte saria klik egin, eta hor dago informazio zehatza guztia. Oso, harrera aspalditxo dago irikita, uda aurretik iriki genuen, joan den kursoaren bukaeran, eta ja badaude lantxo batzuk polita. Eta azaroar arte dago irekita, ez? Bai, hori da, azaroaren 30 arte, bidali daitezke lanak, edo kontatuan jarri Navarraldekin, ez da? Eta gazteentzako ze adin tartetza? Bai, gu gaztea eta batez ere gai hauetan ez dugu hitz egiten gaztetxoaz. Hitz egiten dugu 30 urte bitarteko jendearentzat. Pixka bat gazte jendea, baino begira gaude bai DBH-ko jendea eta bar, baino baita ere unibertsitatean ari den jendearentzat. Eta dena daukate kabida. Eta hori, aurten da egiten duzuen lehendabiziko aldia? Bai, aurten da lehenengo aldia. Espero dugu ondo ateratzea, espero dugu lanak eta jasotzea, eta espero dugu ere publikazio bat egitea horrekin, eta espero dugu sensibilizatzea ere jendea gai hauetan asko dago egiteko, asko dago ikertzeko, asko dago kontatzeko, eta jakina, baina guk ez badugu kontatzen gure historia zein kontatuko du. Gure historia okerra asko kontatzen digute, historialari ofizialetik, akademia ofizialetik, beti gabiltza errege godoekin eta errege katolikoekin, eta beti beste nunbaiteko erregeekin, eta zer gertatzen da gure historiarekin, ez da inon azaltzen, ez da inon kontatzen. Guk kontatu beharko dugu, eta guk ez badugu kontatzen, beste kontatuko digute, baina beraien interesetarako eta ez gure interesetarako. Hori da pixka bat, Navarraldek bultzatu nahi duna, edo gure lanaren hildo nagusia hori da. Hori bultzatu nahi dugu. Eta jendea konturatu dadin, eta jendea izan dadin ere sortzailea, eta izan dadin jendea bere etxeko historia kontatzeko gai izan dadin, ez da. Gero bestalde, sinposio bat duzue ere, ez? Bai, pixka bat, hau izango litzateke ja 3. sinposioa, izan dira hemen Iruñan egiten direnak, paisaia, ondarea eta pixka bat horren inguruan landu izan du dira. Sinposio bat da, holako gai konkreto bati buruz, ponente batzu daude, aditu batzu daude, eta gero mai inguru bat, eta jenden arteko ere feedback bat, eta lanak eta aurkezteko aukera dago, panelak eta horrelako gauzaren bidez ere aurkeztu daitezke, eta aurtengo gaia da ondarea eta globalizazioa. Paisaia eta ondarea nolabait lotuta, eta globalizazioa. Eta globalizazioa da hemen aurpegiaren aurrean daukagun gauza bat, ez da? Eta ez bagea konturatzen globalizazioak irentxingo gaitu jan, egingo gaitu. Ze ondorioak dakarren globalizazio gure herrian, zer gauzak dauzkagun gure esku, guk egiteko ahalmena, eta zer zaindu behar dugun batez ere paisaian, ekonomian, nekazaritzan, autosufizientzian, badago hor mundu bat aztertu beharrekoa eta nolabait jarrera aktibo batekin ere hartu beharrekoa, bestela irentsi eta desagertu erarziko gaituzte, ez da.
Horregatik ere gure historia jakitea oso garrantzitsua, hori babesteko. Hori da, jakitea gu zer geran, nondik gatozen, oso, nik esango nuke derrigorrezkoa, eta batzuei etzaile hitza gustatzen, ez? Komenigarria, eta nahi esuna, baina ez, gure aintzineko espadugu ezagutzen nola ingo ditugu etorkizunerako proiektuak, ez da? Orduan, zuk ezagutzen dituzun gauzen genian eraiki egin dezakezu. Baina ez badezu ezagutzen, inspirazioa ez da, guk egingo dugu proiektua, ez dakigu ezer, baina egingo dugu proiektua, guri gustatzen zaiguna, baina hori ez da. Hortik sortzen dira artistak, eta pinturak, eta eskulturak, eta horrelako gauzak, ez da. Baina herri batek bere herri bezala estrategia bat nahi balin badu etorkizunari begira, jakin behar du derrigorrez nondik datorren eta ze egoeran dagoen momentu honetan. Eta horretarako historia da baliabide bat oso garrantzitsua. Beste batzuk egongo dira, baina historia da zer gertatu zaigun historian zehar euskaldun noi, nafarroi, oso garrantzitsua da. Bai, oinarria, adibidez hori sorkuntza artistikoan, kultura dela, hori ez dakit, kuadro bat egiteko, abesti bat egiteko, globalizazioarekin erlazionatzen esan nahi dut. Hori gu ez irensteko, ez jateko, oinarrizkoena dena, bai, hori jakitea. Oinarrizkoa da, gu zer geran, zer izan nahi dugun proiektatzeko. Hori da. Horrela. Oso gai interesgarriak, bai. Simposioa adibidez, noizko da edo... Simposioa utzi da zu begiratzen, baina hau izango da orain urriaren 20an izango da simposioa. 20-21 uste dela, eta hemen Iruñan izango da. Eta berdin simposioan parte hartzeko matrikulatu egin behar da, eta informazioa eta matrikula ere Navarralden egingo litzateke. Hitzaldi ezberdinak orduan, ez? Bai, izango litzake egun osoko zea bat, jardunaldi bat, eta gero horrekin batera ere badago, komentatzen genuen panelak eta loko gauzak, eta badago ere nolabaiteko esposizio bat, erakusketa bat, gai honen inguruan. Eta tokian unden edo, dena informazio guztia webgunean egongo da, ez? Bai, xehetasunak eta hori dena, nolabait matrikula egiterakoan eta hori, bakoitzari emango zaio dosiertxo txiki bat, eta horrekin, garrantzizkoa pixka bat hori da. Eta zuzenduta ere publikoari orokorrean? Bai. Kontuan hartuta hemen interesatuak, baina interesatuak izan daitezke ez bakarrik arkitektoa, paisajistak, etorriko da ez goatzen orain izena, baina nekazaritza munduan autogestioaren inguruan dabilen talde bat, ezta? Orduan globalizazioa ez da bakarrik ez dakit estatu batuetatik edo Silicon Valleytik etortzen zaigun teknologia, globalizazioa da nekazaritza ere, gure produktuak, gure merkatua hemen barruan egin dezakeguna, egin ahal dezakeguna, gure paisajea zaintzarena, mendiak, basoak, errepideak, hor badago, gu bizitzen gure entornoan, gure inguru giro honetan, persona bezala, herri bezala, ze posizioan gauden. Horretaz, eta hori bai zabala da, baina ez da, lehen esaten genuen bezala historiakin, ez da eruditoen edo jakintxu batzuen gaia, baizik eta gu bizi deguna. Beraz, guri interesatzen zaigu. Hori da pixka bat kontua. Bai, interesgarria da oso, aipatu ditugun hiru gai nagusi hauek, eta jendea gerturatzen den edo animatzen den, ez? Bai, badago jendea, eta badaukagu esperientzia ere beste urteetatik, gu geuk ere pixka bat badakigu ze gaiak diran interesgarriak, noski ezin dezu beti jendeak nahi duna lortu, ezta? Baina saiatzen gera pixka bat gure sustatzaileekin, gure jendeakin, edo badaukagu web horri bat ere eguneroko gaiak eta tratatzeko artikuluak,
izan daitezke Kataluniako egoera, izan daiteke gazteluari buruzkoa, izan daiteke euskararen egoerari buruzkoak, badaukagu eguneroko informazioari buruzko, informazioa ez gertaerak, baizik eta sakoneko artikuluak eta sakoneko arrazonamentuak edo azaltzeko webgune bat oso garrantzitsua ere. Pixka bat mundu honetan egunean egoteko. Bai. Eta adibidez hori matrikula irekita dagoela, orain arte hori parte hartze handia ikusten alda, edo aurreko sinposioetan? Aurreko sinposioetan izan du dira, 80, 100 persona, hor. Ez du zertan errepikatua izan behar, baina horrela izaten dira pixka baten. Hori, lagun, gero online ikastaroetan ere hasiera lehenengo urtean oso apala izan zen, normala bezala, baina jendea enteratu zenean pixka bat, interesgarria da, funtzionatzen du. Hau da, ez da ordenagailuan aurrean jartzen zela eta izan behar dezula aditu bat hor teknologian, pantalla piztu jarri eta oso simplea da manejua, eta orduan ahoz-aho pasatzen da, eta orduan ahoz-aho pasatzen da horretan balorazio onak ditu ikastaroak, eta jendea animatzen da. Ja badaude matrikulak jendea. Oso ondo. Baro, Ainhoa. Hurrengora arte. Mila esker, tartetxo emateagatik eta nahi dezuen arte. Eskerrik asko. Zui.